Beno ba, tutorial honen bitartez zatigarritasun gaiari helduko diogu. Hasiko gara multiploak eta zatitzaileak zer diren ikusten. Goazen bapurka-purka. Zenbaki baten multiploak. Zenbaki arrunt baten multiploak, zenbaki hori beste zenbaki arruntekin biderkatuz lortzen dira. Adibidetxo batekin hobetu lertuko dugu. Demagun, 5 zenbakiaren multiploak topatzera goazela. Honela adieraziko dugu, 5 eta gainean puntutxo batekin. Honek adierazten du 5en multiploak topatzera goazela. Ondoren, 5en multiploak direnak beti parentesien artean adieraziko ditugu. Bai? Orduan, goazen topatzera esan dugun moduan. 5 zenbakia, zenbaki arruntekin biderkatzen. Orduan, lehenengo zenbaki arrunta, 1, 5 bider 1, 5. Bai? Biderkatu dut 5 zenbakia bider 1. Orduan, lehenengo multiploa, 5. Orain, 5 zenbakia birekin biderkatuko dut. 5 bider 2, 10. Hor daukagu, bigarren multiploa, 10. 5 bider 3, 15. Hor daukagu, hirugarren multiploa, 15. Laurekin biderkatuz, 5 bider 4, 20. Bai? Eta honela jarraitu dezakegu infinituraino. Bai? Beraz, behin batzuk lortuta, punto suspentsiboak jarriko ditugu, eta parentesia itxi. Bale. Orduan, konturatu zareten moduan, 5en multiploak, 5 zenbakiaz gain, beste denak 5 baino handiagoak dira, bai? 10, 15, 20, eta horrela jarraituko dugu infinituraino, baina beti 5 baino handiagoak dira guztiak. Bestetik, edozein zenbaki arruntek infinito multiplo dituela ikusi dugu, ze jarraitu dezakegu bider 5, bider 6, bider 7, bai, jarraitu dezakegu aurrera nahi dugun beste. Beraz, edozein zenbakik arruntek dauzka infinito multiplo. 0 zenbakia salbuespen bada. Vale? 0 zenbakia edozein zenbakirekin biderkatuz beti 0 ematen digu. Bai, orduan, 0 zenbakiak 0 gain ez dauka multiplo gehiago, bale? Bale. Goazen orain, zenbaki baten zatitzaileak zer diren ikustera. Zenbaki baten zatitzaileak lortzeko, zatiketa zehatzak lortu behar ditugu. Zer esan nahi du honek? Adibidetxo batekin hobetu lertuko dugu. Demagun, 60 zentimetroko listoi bat banatu nahi dugula 15 zentimetroko zatitan, bale? Orduan, hemen daukagu 60 zentimetro neurtzen duen listoi bat, eta hasiko gara banatzen 15eko zatitan. Lehenengo 15 hartuko dut, beste 15, beste 15, eta beste 15. Justo 15eko zatitan egin eskero, listoia osorik zati zehatzetan banatu dezakegu. Matematikoki ikusi da, 60 zati 15 egiten badugu, ikusten dugu 4 zehazki ematen digula, ez dagoela ondarrik, bai? Beraz, 15 zenbakia 60ren zatitzaile da, bai? Zatiketa guztiak zehatza direlako, bai? Bale. Beste adibidetxo bat, 60 zentimetroko listoi berdin hau, saiatuko gara orain 25 zentimetrotako zatitan banatzen. Orduan, hor daukagu listoia eta hasten gara. 25eko zati bat, 25eko beste bat, eta ikusten dugu ez digula ematen beste 25eko bat egiteko, eta 10 soberan geratzen zaizkigula, beraz, zatiketa hau ez da zehatza. Matematikoki ikusi da, 60 zati 25, 2, baina 10 ondarra daukagu. Beraz, zatiketa hau ez da zehatza. Honek esan nahi du, 25 zenbakia ez dela 60ren zatitzailea. Bale. Orduan, zenbaki baten zatitzailea lortzeko esan dugu, zatiketa zehatzak lortu behar ditugula. Goazen adibidetxo bat ikustera. 20ren zatitzaileak topatuko ditugu oingoan, bale? Honela adieraziko dugu. Z, zatitzaile, eta 20 parentesien artean. Eta multzo horretan agertzen diren guztiak multiploekin egiten genuen bezala beti parentesia artean adieraziko ditugu. Orduan, joan behar gara ikusten 20 zenbakia zehazki zatitzen duten zenbakiak, bai? Aber topatzen. Orduan, hasiko gara lehenengo zenbakiarekin. Batearekin, 20 zati bat berdin 20. Zatiketa zehatza da, beraz, bat bada 20ren zatitzailea. Bai? Gure multzora ekarriko dugu. 20 zati 2, 10 zehatz ematen du ere zatiketak. Beraz, bi zenbaki ere multzora ekarriko dugu. 20 zati 3 ez du zehatz ematen zatiketa honek. Beraz, 3 ez da 20ren zatitzaile. 20 zati 4,
bai, bost zehazki ematen duenez, lau bada. Horrela jarraituko dugu, bost ere bada, 6 ez da, bai, joango gara frogatzen, 20 zati 10 bi, bale, 20 zati 20 bat, eta hau da azkenengoa, bai. Zenbaki, ematen diguten zenbakia, bai, zenbaki horretara heltzen garenean, hau da zatitzailerik handiena. Beno, orduan, ze ondorioztatzen dugu hemendik. Zenbaki oro, euren buruaren zatitzaile dela, bai. 20 zenbakia, 20ren zatitzaile da beti, bai. Edozein zenbaki beti da bere buruaren zatitzaile. Gero, bestaldetik ere, bat, edozein zenbakiren zatitzaile da. Hori ere, kontuten izan behar dugu, bai. Orduan, zatitzaile guztietan, bat agertuko zaigu, bai. Zenbaki baten zatitzaileak, ikusten dugun moduan, zenbaki hori baino txikiagoak dira denak, bai. 20 eta denak txikiago dira, bai. Ezin da zenbaki baten zatitzailea zenbaki bera baina handiagoa izan. Bai, multiploetan alderantziz gertatzen zen. Multiplo guztiak ziren zenbakia baina handiago. Zatitzaileetan alderantziz. Eta gero, zenbaki baten zatitzaile kopurua mugatua da. Bai, beti izango da zatitzaile kopuru konkretu bat. Bai, 20 baino txikiagoa diren guztia honek, azten gara frogatzen 20raino heldu arte. Beraz, beti izango da kopuru zehatz bat. Eta zenbakia oso handia denean, zatitzaile guztiak topatzea konplikatzen da, bai, hori argi dago. Baina, lasai, ikusiko dugu aurrerago nola topatu daitezkeen edozein zenbakiren zatitzaile guztiak. Baina momentuz, honekin, aski da. Hoiz esan da guztia. Espero dut, dena argi geratu izana, eta zalantzak klasean argituko ditugu.